Kaixo guztioi, gaurko bideo honetan zeroari buruz hitz egingo dugu. Gehiago zehaztuz, zero zenbakiak eragiketetan duen eragina ikusiko dugu. Egunero erabiltzen dugun zenbakia izanik, noizbait pentsatu izan duzue nondik datorren zenbaki hau? Zeroaren sorrera ezin zaio pertsona edo zibilizazio bakar bati esleitu. Zeroak, dakizuen bezala, kantitateen nulua adierazten du. Eta hori dela eta, kontatzen zuten zibilizazio guztiek erabiltzen zuten zeroa hori adierazteko. Ondoren, zenbaki sistema posizionala erabiltzen hasi ziren lehen zibilizazioak, zeroa posizio horretan ezer ez zegoela adierazteko erabiltzen hasi ziren. Honen adibide dira Babiloniako zibilizazioa eta Maien zibilizazioa. Bakoitzak modu independentean garatu zuen zeroa, ikur desberdinak erabiliz. Europari dagokionez berriz, zeroa erdiaron heldu zen, eta ondoren, ondo ezagutzen dugun Fibonacciren lanari esker eratu zen. Zeroaren historiari buruzko sarrera txikia egin eta gero, azter ditzagun zenbaki honekin egin ditezken eraiketak eta beraien berezitasunak. Hasteko, eraiketa ohikoenak gogoratuko ditugu. Batuketa, bat gehi zero, berdin bat. Batuketarekiko elementu neutroa denez, edozein zenbakiri zeroa gehituz, zenbaki bera lortzen da. Kenketarekin berdina gertatzen da. Hau da, edozein zenbakiri zero zenbakiak entzen badiogu, zenbaki bera lortzen dugu. Beraz, kenketarekiko ere elementu neutroa da. Biderketaren kasuan berriz, bat bider zero berdin zero. Edozein zenbakiren eta zeroren arteko biderkadura zero da. Zeroa biderketarekiko elementu xurgatzailea dela diogu. Emaitzan zero bakarrik agertzen delako, gainontzeko elementuak xurgatuz. Erraza dirudi ezta? Ikusiko dugu gauzak pixka bat korapilatzen direla zatiketarekin eta berreketarekin. Hasteko zatiketan sakonduko dugu. Zero zenbakia, zeroren ezberdinen edozein zenbakiz zatituz, lortutako emaitza zero izango da. Izan ere, zatiketa hori zeroren eta beste zenbaki baten arteko biderkadura gisa adieraz daiteke, eta horregatik biderketaren propietatea erabiliz, ondorioz daiteke emaitza zero dela. Hemen ikusten dugun bezala. Bestalde, zenbaki bat zero zatitzen badugu, zer gertatzen den ikusteko ondoko adibide hau aztertuko dugu. Har dezagun bat zati isa zenbakia, non isa gero eta txikiagoa den. Adibide hauetan ikusi dezakegu zenbat eta zenbaki txikiago hartu, bat zenbaki horrez zatitzean lortzen dugun emaitza orduan eta handiagoa dela. Beraz, esan dezakegu bat zati zero berdin infinitu dela. Azkenik, zero zati zero kasua aztertuko dugu. Horretarako, har ditzagun zerorantz doazen bi segida hauek. Lehenik, zati dezagun lehenengoa bigarrenaz. Eta ikusiko dugu lortzen dugun segida infiniturantz doala. Bigarrena lehenengoaz zatitzean berriz, ikusi dezakegu lortzen dugun segida zerorantz doala. Ondorioz ikusi dugu 0 zati 0, 0 eta infinitu dela. Hau ezinezkoa denez, esan dezakegu kasu hau indeterminazio bat dela. Azken atal honetan, berreketan zer gertatzen den ikusiko dugu. Lehenik, 0 zenbaki natural batez berretzean, adibidean ikusi dezakegu bezala, beti 0 lortuko dugu. Berriz, zenbaki natural bat 0 berretzen dugunean, adibidean ikusi daiteken bezala, bat lortuko dugu beti. Azkenik, 0 ber 0 kasua aztertuko dugu. Horretarako, aukera ditzagun bi funtzio zeinentzat isa berdin 0 denean, 0 ber 0 lortzen dugun. Lehenik, har dezagun funtzio hau. Grafikoan ikusi dezakegun bezala, isak zerorantz jotzen duenean, eskubitik alegia, funtzioak bat balioa hartzen du. Berriz, bigarren funtzio hau hartzen badugu, ikusi dezakegu hurrengo grafikoan, isak zerorantz jotzen duenean eskubitik funtzioak 0 balioa hartzen duela. Hala ere, isak
zerorantz jotzen duenean ezkerraldetik, grafikoan ikusi daiteken bezala, funtzioak infinitu balio hartzen du. Ondorioz, ikusi dugu 0 ber 0, bat, 0 edo infinitu izan daitekela. Ondorioz, kasu hau indeterminazio bat da. Eta hau izan da dena. Mila esker zuen hartagatik. Espero dut dena ulertu izana.